bizitzarako ezi, arrastoa itxiz irakatsi. Ez da erresa, baina ikasten da. Nork irakasten deutze ezitzailei? Zalantzabarik BAMeko profesionalek. BAM, Begoñako Andramari irakasle eskola unibertsitarioa. Hezkuntza mundua gustoko badozu, entzun hurrengo podcasta, konfinamendu garaiko irakaskuntza. Martxoaren 14an, BAM irakasle eskolak urruneko irakaskuntzaren ateak zabaldu zituen. Eskola zabalik, gelak zabalik, tutoretza saioak aurrera doaz, eta lanmintegiak bebai. Betiko ordutegiak zainduz, irakaslea ikasleen zain gela virtualean. Dana, beste era batera. Bai, benetan be, aldaketea itzela izan da. Egun batetik bestera, eskolan egotetik bakoitza beretxea negotera pasau ginean. Baina, Ormabako eskolari hasiera emon geuntzan, ezta? Izan be oin eskolea, neure etxetik emoten dut, eta ikasleak gela virtualean eukiten doaz, eta nik ikusten doaz, ezta, bakoitza bere etxean. Bueno, esperientzia barri honeri esker, nik gauza barri asko ikasi doaz. Neure burua, pentsetan eban baino hobetu ikusten dabil. Ze egizan teknologia barrieri betik eukidotzi eta respetu handie, eta hasikeran ukin hauen bildurra purtsuet, ez da, jaselan konponduko nintzen. Baina, lankiden laguntzagaz eta tutorial piloa ikusi ostean, eskola kemoteko modu barri honeri neurri hartzean nabil neurri beten, ez da. Naiz eta jakin, ez da, urrinetik irakasteko modua ondino, gehiago aldatu beharko geunkeala. Baina, bapetakotasunari ez da, erantzun duina moten gabizela pentsetan dut. Ikasle eta irakasleen arteko harremanari jagokonez, esan behar dut ikasleakaz bideodei piloa egiten dodazela, euren beharra tutorizatzeko. Zentzu honetan jarraitu dugu ikasleen beharrak asetzen. Eskolan egoten ginean horrela egiten gendun, eta oin etxetik egiten dugu bakoitza bere etxetik, ez da. Konfinatute egoteak, ekarri dau ordenagailuaren aurrean ordu asko emotea. Goizeko orduek, normala da, ez da, klase ordua badire eta normala da egotea ordenagailuen aurrean, ez da. Da arrastien apurtxu beten egotea bebai. Baina orain ordu barik ibilten gara, ez da. Eta ikasleape edozi momentutan idazten dozkue, eta bardin da, asteguna izen edo jaieguna izen, ez da. Ni ontsa zinez apurtxu beto beto kudeatzen hori, ez da, jaieguna kudeatzen. Aste santuetan oporbarik ibili gara, ikasleape bai eta neue bai, ez da, konektatu iten izen garelako, baina, oin jaiegunak dire. Eta, amaituteko esango nunkena da, esperientzia polite eta beresgarria izan dela, eta izingo dela bebai, ze laster azterketa garaian sartuko gara, eta hori geure etxetik egin barko dugu, eta hori beste erronkatxo bat izango da. Ormabako eskolea bidea egiten dabil, eta aurrera doa, bildur barik eta ilusioz beteta. Aupa, nire izena Aitziber da, eta Begoñako Andramariko administrazio sailean lan egiten dut. Covidaren inguruan, nire lan egiteko era, zelan aldatu dana azaltzea eskatu deuste. Egia esan bizimodua guztiz aldatu egin jata. Ez da bape erreza etxetik lan egin, eta aldi berean 2 urte terdiko ume bat zaintzea. Alde honak badaukaz etxetik lan egiteak. Nire kasuan behintzet, nire txikia hasten ikuste izango litzateke. Nork esan gauztan ganera niri, orain dela urte bete, lankideekin batzarrak bidekonferentzia bidez egingo nebazala. Sinesteko be? Egun batetik bestera, ikasirakaskuntza prozesua errebesatu eta berriro planteatu. Gaitasun berberak landu behar dira, hasieratik planteatuta egon diranak, baina beste modu batzuk erabiliz. Lander Rintxausti, irakaslea. Konfinamendu egoerarekin, egun batetik bestera, gure zereginaren planteamendua goitik bera aldatu behar izan dugu. Horrekin batera, BAMen nortasunaren ezaugarria, presentzialtasunean oinarritzen den harreman hurbil eta pertsonalizatua, momentu honetan ez da posible bere horretan mantentzea. Horregatik, gure zeregina eta gure ezaugarri bereizgarri hori, teknologiaren laguntzaz eraldatu egin behar izan ditugu nolabait. Eta eraldaketa horiek ikasirakaskuntza prozesuak eta jarduera akademiko osoa sakonki berrikustera eraman gaituzte. Hala ere, erronka teknologikoa berez ez da oztopo nagusi bat izan. Teknologia gure eguneroko jardunean erabat integratuta dagoelako irakaskuntza presentzialaren lagungarri moduan. Baina konfinamendu honen ondorioz, orain arte baliabide lagungarria izan dena ezinbesteko bitarteko bihurtu da. Aldaketa nabarmena izan da eta moldaketaldi bat eskatu du gure zereginean bai irakasteko moduan eta baita ikasteko moduan ere. Hasieratik argi izan dugu garenaren eta egiten dugunaren funtsa ezin dela aldatu. Hau da,
Ikasten eta irakasten duguna berdina izan behar da, baina beste modu batean bideratu beharra dago. Ideia hori etengabe azpimarratzen dugu ikasleekin eta lankideekin. Berdina egiten ari gara, baina beste modu batzuetan. Eta horregatik, gure benetako erronka, hurbiltasun eta arreta pertsonalizatu hori beste modu batean antolatzea da. Egia da, bertatik bertarako begirada batek, arbelaren laguntzarekin egindako azalpen labur batek, ikasleak talde lanean ari direnean irakaslea eskuragarri izateak edo pasabidean gurutzatzerakoan elkarrizketa bat izateko aukerak eraginkortasun zuzenagoa eta sakonagoa dutela gure zereginean, baina gaur egungo egoerak ez du presentzia hori ahalbidetzen. Horregatik, nolabait hurbiltasun hori zaintzeko gure apustu nagusiak bi izan dira. Alde batetik, presentzialtasunak duen garrantzia hori nolabait zaintzea urruneko saio presentzialak egiten bideokonferentzia bidez. Bai ikastalde osoarekin eskolak emateko eta baita ikasle konkretuekin zalantzak edo kontsultak argitzeko. Eta bestetik, ikasle bakoitzari eskaintzen zaion babesa eta sostengua indartzea bere jarduera akademikoa garatzeko. Horretarako komunikazio bitartekoak eta intentsitatea hedatu egin ditugu, bai ikasketa prozesuaren jarraipenari dagokionez eta baita ikaslearen ongizatearen jarraipenari dagokionez. Perspektiba bikoitzonekin, ikaslearekiko gure eskuragarritasuna eta hurbiltasuna nabarmen zabaldu ditugu. Hain zuzen ere, garen hori are argiago erakusteko. Pertsonek egiten duten proiektu bat eta muga fisikoek baldintzatzen ez duten erakunde bat. Eta horregaitik, hain zuzen ere, ustegabeko egoera berezi honen hasieratik, mugarik gabeko eskola traola hartu dugu goiburutzat. Hori izan garelako beti, eta hori izaten jarraitu nahi dugulako baldintzak direnak direla, mugarik gabeko eskola. Ez dago geratzerik, bihar klasea dago, egun gogorrak hasieran, lankarga handiak, irakasle, zein ikasleentzat, batez be hasieran. Lan egiteko modu berriak sortu behar dira, eta hasierako indarrak makalduz doaz. Amaia Jauregi, irakaslea. Abizue jaso gendunean, inok ezeban pentsetan hain egoera larri eta luzia izango zanik. Dan hankaz gora geratu zan eskolan. Bapatean, eguen bateko eguerdiko 3 jaso gendun abizue. Martxoak 13-tik 27-ra, irakaskuntza etenaldi egingo da. Pentseuneban, zelan? Bier ikasleak ez direla eskolara bertaratuko, baina goizeko 8-retan saio praktikoa daukagu aurre ikusita. Zer egin? Irakasleek arineketan hasi ginen ikasgaiaren programazioa berrantolatzen, ikasleak online konektatzeko aukera berriek topetan, aplikazio berriak erabiltzen ikasten. Egi esan, indartsu hasi ginen, baina egun gogorrak izan dire. Lan egiteko modu berriek lankarga handie suposatu da belako. Atarako deutsogu etekin egindako aleginari, baina bitartean danok gagoz buru belarri lanean, eta oneri eutziko deutsogu. Baliabide teknologikoak gizartearen eta gizakien zerbitzura, orain inoz baino gehiago. Probatu eta ondoen funtzionatzen dabenak aukeratu. Alkarlanean, gelan azalpenak emon beharrean, bideoak grabatu. Ikasleen alkarlana bultzatzeko baliabideak erabili. Dana barria da. Ane Ortega, irakaslea. Niretzat esperientzia oso interesgarria izaten ari da. Erronka bada eta askotan esaten dugu, ez da nola bide berriak asmatu eta ikasi behar izan ditugula iaia egun batetik bestera. Baina ez guk bakarrik irakasleok, ikasleek ere bai. Eta sentitzen dugun urruntasun honetan, igual aukera berri batzuk egon dira. Zergaitik esaten dut hau, pentsatzen dut bai ikasleak eta bai irakasleak berkolokatzeko aukera izan dala. Nik bai ikusi dut ikasleengan ardura gehiago, euren ikaste prozesuan inplikatzen ari dira gehiago, erakutsi dute modu autonomago lan egiteko kapaz direla, eta, igual konturatu dira bai euren eskuetan dagoela azken finean, ez da? Eta, zentzu honetan, hau niretzat oso positiboa izan da. Praktika batzuk ezin izango dira egin behar bada. Gaitasun batzuk kiliko lo geratuko dira. Baina beste batzuk indartuko dira ordea.
Roberto Mielgo eta Jon Ortuondo, irakasleak. Bueno, gure kasuan, esango neuke, baietz, ikasgai batzutarako berezik gatsa izan da, aurrera eroatea, antzerki tailerraren kasuan adibidez, lan gehiena, gorputzari espena, talde lana, dramatizazio ariketak eta holangoak aurrez aurre egitea izaten da, eta kasu honetan hori ezin izan dugu egin. Eta orduan beste modu batera bideratu behar izan dugu. Internetek aukera handiak emoten dauz ikuskizunak eta bideoak ikusteko, horren inguruan hausnarketak egiteko, diseinuak eta ideika pentsatzea talde lanean eginda, dokumentu online eta holangoetan, eta gero zer sortzekotan egin dabe bideoak erabilita, grabaketak eginda, eta gero montaje txiki batzuk, ezta? Orduan, gauza batzuk ezin izan dokuz egin, baina autonomia eta norberak alternatibak bilatzea, sormena eta holango gaitasunak ere garatu izan dira modu berezi baten ikuste. Konfinamendu egoera honetan, gure kasuan, gorputz hezkuntzako arloan eta gaitasun motorrari bideraturiko ikasgaiak oso kaltetuak izan dira. Pentsatu beharra dago, ikasgai honen oinarria, bizipena, praktikotasuna eta ikasleen arteko harremana dala. Beraz, gaitasun espezifiko batzuk murriztuak izan dira eta oso kaltetuak edo kolokan geratu dira. Erronka honen aurrean, erantzuna ematen saiatu izan gara eta beste gaitasun batzuk lantzen eta garatzen saiatu gara. Adibidez, salud korporal ikasgaian, gorputz hezkuntzako 4. mailako ikasleek beti aurrera mugituz proiektua sortu dute. Proiektu honen helburua, konfinamendu egoera honen aurrean, etxean jarduera fisikoa sustatzea izan da. Horretarako bideo bat egin dute eta bideo horretan gaitasun fisikoa garatzeko errutina batzuk azaltzen dituzte. Ekimen hau, sare sozialetan eta eskolako web orrian zabaldu dugu eta onarpen oso ona izan du. Azkenik, konfinamendu egoera honetan, irakasle modun bi ondorio atera ditzaket. Lehenengoa, egoera zail baten aurrean ikasleek egoera berezi honetara moldatzeko izan duten gaitasuna eta egindako esfortzua, eta bigarrena eta garrantzitsuena, gure arloak presentzialtasuna daukan garrantzia sohartzea. Eta ikasleek erronka handia dabe orain, etxean egon beharra, norbere denpora kudeatu, etxeko zereginak eta unibertsitatekoak planifikatu, eta egiten dabe. Esperientzia gogorra ikasle askoren bizitzan. Egoera hau berezia eta berria da bai irakasleentzat, bai ikasleentzat. Erronka bat da eta izaten ari da. Ikasle bakoitzaren egoera mundu bat da. Hau da, oso desberdinak dira. Batzuk hobeto kudeatzen dute egoera eta beste batzuek ordea ezein ondo. Gainera, ikasle batzuen egoera, zoritxarrez, beste batzuena baino askoz gogorragoa da. Haien familian gaixorik dagoen senideren bat dutelako. Hala ere, ikasturtea ez da bukatu eta horretan ekin behar dugu. Momentu honetan, etxeko zereginak eta unibertsitateko ikasgaiak eta lanak kombinatu behar ditugu. Horregatik, gure denbora eragokian kudeatzea ezinbestekoa da. Orduak eta orduak ematen ditugu ordenagailuko pantelaren aurrean, eta hori badakigunez nekagarria da. Gainera, naiz eta egoera hobetu den, gure askatasuna eta biztale guztiena kakotxa artean noski, murriztu egin dela esan genezake. Ezin baikara, kalera irten nahi dugun momentuan, gure burua etxetik eta egoera honetatik ahalik eta gehien aldentzeko asmoarekin. Zailtasunean eta zailtasunekin bizi izaten ikasten gabiltz, bizi esperientzia garrantzitsua danontzat. Batzuentzat bereziki gogorra badabe. Kaixo denoi, Julen Txoia naiz, Bameko Unibertsitate Eskolako aurrezkuntza graduko ikaslea. Eta COVID-19 virusak ikaslearen bizipenetik nola aurre egiten ari garen pizka bat laburtzen saiatuko naiz. Egoera berri honek gure bizimodua denbora gutxitan guztiz aldatu du. Gure etxeak edo gure logelak ikasle askoren kasutan ikasgela, aizealdeirako tokia, lantokia, gimnasioa eta hainbat gauza desberdin bihurtu dira. Batzuetan bata bestearen gandik bereiztea zailtasunak dakartza, baina zailtasunean eta zailtasunekin bizi izaten ikasten ari gara. Batzuentzat bereziki gogorra badabe, nire ustez bizitzan gertatzen zaigun edozein gauzatik ikas dezakegu. Eta kasu honetan irakasle bokazioari buruzko hausnarketa
egiteko aukera paregabea da. Irakaslearen mundua, dakigunez, etengabe aktualizatzea eta ikasten jarraitzea eskatzen digu. Beraz, honek, ikasteko eta irakasteko baldintza eta egoera desberdinak planteatzea ahalbidetu digu. Honen adibide zuzena gure irakasleak dira. Haiek ere, nahiz eta urte asko ikasgaiak berdinak irakasten egon, egoera berri honek haien irakasteko modua birmoldatzea ekarri du. Beste hitzetan esan da. Haiek ere berriro ikasle bilakatu dira. Nahiz eta klaseak online izan, klaseko harreman zuzen horiek galtzen dira. Baina ziur nago laster berriro ikusiko garela, eta honek bizitza beste ikuspuntu batetik ikuste ekarriko duen. Ikasleek irakasleen hurbiltasuna eskertzen dabe. Badakigu bat baino gehiago etxeko egoera konplikauan dabilela hau bizi izaten. Edo osasun arazoak direla eta ikasketei aurre egitea be konplikaua esan dala. Olaia Juaristi, ikaslea. Bueno, egia esan, esperientzia hau bitxia izateaz gain berria eta berazgarria izaten ari da. Irakasleontzako zein ikasleentzako erronka izugarria bihurtu den arren, egunerokotasunean aurre egiten ari gara elkarlanari esker. Ikasgelako azalpenak bideo tutorialekin ordezkatu ditugu eta ikasleen talde lanare zaintzen dugu baliabidea frogatuz, teknologiekin esperimentatuz eta guzti hori elkarrekin egiten ari gara. YouTuber baten erara ematen ditugu gaiak eta gure jarraitzaileak bihurtu dira gure ikasleak. Azken finean guztio batera egiten ari garen lanketa izugarria da, egia esan. Esfortzu handia suposatzen du, baina aldi berean teknologia gure zerbitzura daukagula esan dezakegu. Eta ikasleon arteko harremanak, giza harremanak alegia sendoak izaten jarraitzen dute, nire ustez. Hurbiltasuna antzematen dugu ikasleekin eta eurek ere gure ondoan egoteko aukera izaten ari dira. Irakasle eskolan hileko hau aurretik egiten ebena osotu eta hobetzeko aukera lez bizi izan dabe. Beti, etorkizuneko irakasleen prestakuntza hobetzeko, zailtasun egoerei aurre egiten dakien irakasleen baloreak, trebetasunak eta ezagutzak lantzeko. Irakasle eskola, mugarik gabeko eskola.